Zer esan, orain dela 54 urte jaio nintzen, Madrilen, nahiko bitxia irudituko zaie batzuei agian. Euskal idazlea naizela esango nuke, hala dut gauza gutxi agian atera ditut, eleberriren bat, ipuin batzuk, sariren bat irabazi, baina neure burua halakotzat daukat. Euskaltegi batean egiten dut lan, euskara irakasten dut, Donostian, eta, bueno, nahikoa. Orain dela 5 urte baino gehiago hasi nintzen edo idazten, lehendabizi eleberri bat idatzi nuen, ipuin saiakera batzuk, baina eleberri bat, hori atera nuen, gero harrezkeroztik gauza txiki batzuk egin ditut. Aitortu egin behar dut, agian ez dakite, atxaga izan zela, atxaga irakurtzen hasi nintzen eta atxagarekin, literaturarekin berriz adizkietu nintzen, ikastetxetik nahiko erretatea nintzen jende asko bezala, irakurtzea behartuta egon da, eta berriro ere atxagarekin berreskuratu nuen zaletasun hori. Eta esan nuen, nik ere egin dezaket, zen olako harrokeria, baina tira, olakoa da. Euskal Herretan atxaga, Zaizar Bitoria izugarri gustoko dut, Horreta Bizkaia beti oso gustura irakurtzen dut, Sarri Onendia, azken boladan gauza interesgarriak irakurri ditut, Aritz Zubiriok ez nago, Fermin Etxegoien, Zaizar Bitoria aipatuko nuke, atxaga eta Zaizar Bitoria, hor bien artean dago nire kutxuna. Ipuin bilduma da. Hasiera batean ez dakite ipuinek elkarrekin zerikusi handirik ez daukate, baina badaukate. Hor surrealismoa batzuetan sartzen da, baina ideia nagusia azken finean gizon galduaren ideia da. Ipuin gehienetan behintzat ideia hori transmititzen da. Gizarte galdu batean pertsona galdua, norabiderik gabekua eta nola egiten duen aurrera. Nik uste dut gaur egun denok nahiko galduta gabiltzala zentzu askotan, gure gizartea etengabe aldatzen ari da zentzu askotan, eta ez dakigu nola jokatu, nola ibili, galduta sentitzen gara. Hausnarketa, agian, hori da ideia nagusia eta niri ez horrelako literatura gustatzen zait, entretenimendu hutsa eta hausnarketa, hau da, batzuetan hausnarketa edo ideia hor geratuko da barruan sartuta eta denbora luzea beharko du bere emana emateko, ezta? Baina hori uste apalean behintzat hori eskaini aldiot irakurleari. Lehenik eta behin irakurleak ditudala ez dakit edo pentsatzea gustatuko litzaidake, ez dakit ez ditut irudikatzen, mamua da irakurlea niretzat eta ez dakit zer dagoen horatzean. Eta ez dakit interesatzen zaidan jakitea. Aldudanean denbora behar dut eta ez daukat denborarik, zoritxarrez. Idaztea barkatu, momentuko kontua izan daiteke, baina nik ideia buruan daukadanean zerbait idazten dudanean etengabe, eguneko 24 orduetan daukat istorioa eta bueltaka ari naiz, eta horretarako denbora behar da. Buruak askatasuna behar du eta normalean egunerokoari lotuta ez dago horretarako aukerarik askotan. Bestela,
idazten dut etxean, lasai, beste guztiek bezala. Baina batez ere buruan idazten dut. Gehien kostatzen zaidana musika hartzea da, nolabait esateko. Paul Austerri kopiatuko diot hau, aurrekoan elkarrizketa irakurri nuen, eta bat etorri nintzen erabat berarekin, idazteko musika entzun behar duela. Musika horrek istorioa kontatuko dio, pertsonaiak deskribatuko dizkio, eta nik musika hori behar dut. Askotan, normalean, ideia batetik abiatzen naiz, hausnarketa batetik, baina hori gero paperen jarrin behar da, istorio batean kontatu behar da, pertsonaiak behar dira. Eta funtsezkoa da musika hori entzutea. Lortzen dudanean, poz-pozik eta lortzen ez badet, hor bueltaka eta bueltaka. Nik hain buruan, bastakit, 3-4 eleberri ditut, 11 ipuin, eta danak bueltaka, ideiak ditut. Baina, oraindik musika hori falta zaie. Eta, nozbait iritsiko da, ala ez da iritsiko. Bai, orain dela 2003 urtean eleberri atera nuen, eta gero betiko erronkari horre egin beri izan nion, bigarren eleberri ateratzea. Eta hor, blokeatu egin nintzen, erabat, neure buruari ez dakit muga edo asko jarri nizkion, eta ez ziren nire baitakoak, azken finean. Urteak pasatu dira, noita esateko, beste ideia batera iristeko. Hau da, nik idazten baldin badet, nahi dudana, aldudana, baina nahi dudana idatziko dut. Ez beste kanpoko ispilu bati begira. Nik uste dut literatura garaikidea egiten dudala, gaur egungo gizartea gustatzen zait, eta lehen aipatu dut nahiko mundu galduan bizi garela, eta oraindik ere ez dugu asmatu, nire ustez, gaur egungo gizarteari, munduari azalpena ematen. Agian oraindik ere galduta jarraitzen dugulako, hausnarketa denbora agian beharko genuke, gauzak ondo egosteko, nolabait esateko. Baina hori da ni interesatzen zaidana, gaur egungo konplexutasuna azaltzea. Nik esango nuke diktadorea naizela, erabat. Pertsonaiei ez diet inolako askatasunik ematen, nik jorratzen ditut erabat, eta noski gero matxinatu egiten dira pertsonaiak, eta euren askatasuna aldarrikatzen dute, eta azkenean nahi dutena egiten dute. Eta ni zutara bidaltzen dute, ondo merezita. Hasiera askotan hor batean etorrietako ideia da, hausnarketa, eta hau interesgarria da, zer egin dezaket honekin, eta hor egosten hasten da, istorioa atzean egon daitekeen istorioa, gero pertsonaiak etortzen dira, eta partitura osoa ondo baldin badago, baina idazten hasiko gara, musika jotzen hasiko banitz bezala. Bezik ez, batez tonua da. Nik uste, beti ere hasiera garrantzitsua da, zaindu egin behar da, ez egituan irakurlea harrapatu egin behar da, horretan publizitatetik ere asko ikasi behar dugu idazleok, segituan harrapatu, eta funtsezkoa azken finean doinua. Ze doinueta askotan gehien kostatzen zaidana da, lehen musika aipatu dut, eta ze musika askotan ezin dut nahi dudana idatzi. Aldudana baizik, tonu serioegi hartzen dut batzuetan, historiak nire ustez hala eskatzen duelako,
eta gero ez zaite sinesgarria iruditzen. Gero normalen ni oso eroso ibiltzen naiz humorean edo ironian, tonu hori gustatzen zait, eta ni ustez hobeto ateratzen zait, hasteko. Eta hoixe da, normalean behar dudana. Erabat. Ez da humorea barrera egiteko, azken finean humorea baliabidea besterik ez da gai batzuei heltzeko. Ez da erraza, baina nik uste dut funtsezkoa dela irakurtzeak edo zinema ikusteak, istorioak entzun behar ditugu. Horrela burua zabaltzen dugu, ez noit esateko beste mundu batzuk ezagutzen ditugulako, ez nik uste dut horiak gizakiaren berezko beharra dela. Animalia batek momentukoa bizi du. Beste hausnarketarik ez dauka, goze baldin bada, jan nahi izango du, baina beste mundurik ez dauka, da inguruan daukana, besterik ez. Baina gizakiok ez gara horrelakoak. Irudimena daukago, pentsatzen dugu, bihar zer egin dugu, datorren urtean, ezkonduko naiz, seme-alabarik izango dut, kotxe erosiko dut, mundu hori zabaltzen zaigu, ideien mundua. Eta istorioek laguntzen digute, noit esateko, behar horretan berezkoa dugulako. Orduan, berezkoa irudikatzea baldin bada, etorkizunean geure burua jartzea edo lehenaldian zer egin behar genuen edo zer ez genuen egin, istorioak entzutea ere behar horren partea da. Adibidez Etxekalte, Arkaitz Zubiri, ez banago, Etxegoienen autograbana ere oso gustura irakurri nuen. Irakurri duan azkena Kirmen Uriberen azkena, baina ez dute izenbururik gogoratzen nahi, baina gustura irakurri nuen, Arantza Aurrera Bizkaiaren bidean ikasia, oso gomendagarria, batzuk. Bai, orain alde batetik buruan 3 eleberri ditut. Bat idatzita, baina moldatu nahi dut erabat, goitik behera, aspaldi idatzi nuen zerbait da. Eta ipuinak ere idazten jarraitzen dut, denborarik daukadanean.